Mineral bakoitza kolore batez, kolore bat dauke bere izaeran, baina bere barneko aldean beste kolore batekoa izan daiteke. Orduan hartuko dugu iltze metalikoa eta hau egingo dugu indarrez atera hautsa arte. Eta hautsa ateratzen dugunean horrela egingo dugu jakiteko zein kolore dauke. Eta batek dauke kanpoko antzera eta besteak ez. Orduan asmatu behar duzu bakoitzari ze dagokio, bale? Bale, gero uste dela hau dala. Bai, baina Uste dut hau dala pisu gehiana daukena. baina utzi probatzen. Hartzua, karbonoa eta marroia. Hoi da ezakuna. Neska, gero honek ez dut. Ba, ordena izango zen Kristalinoa aldako zerbait uste dut. gero hau. Ez egiten. Aurkitzen duenak, mineral berri bat aurkitzen bazu, zu bere, zu nahi zuen izena jarri duzu. Guste baietz. Eta Oxel. Bai. Batzutan aurkitu dunak jarri dio bere izena, edo antzekoa, edo beste bat. Hau, sortzen danean, iten da adarkatu. Eta horrela sortzen ditu adarrak eta izango balitu bezala. Adibidez, zilar papera, bokatak eta biltzeko erabiltzen duguna. Horrekin egiten da aluminioa. Horretik esaten da, aluminioa birziklatu inbar dela, oso garrantzitsua dela. Edukiontzi horira botatzea. Jarri binaka edo, venga. Bueno, hori bai badozetan. Berroita martzitzeko kezaz. Venga, rápido, ya Gero hemen daukagu magnetismoa. Mineral batzuk magnetikoak dira eta beste batzuk ez. Orduan, jakiteko zein da magnetikoa imana bezala erabiliko dugu klip metaliko bat eta hila dauken erakartasuna edo ez. Bale? Bat magnetikoa da eta bestea ez, eta asmatu behar duzu. Hombre, sí. Se fosforito delako. Zan? Baina, suelta zuten. Agertu zirela eta baita beste oskoldu bizidun batzuk, adibidez, itsasizarrak hemen izkinen dagoen hori bezala, ikusten duzu? Fosilak formatu izateko gorputzatan gogorrak behar ditugula. Kasu honetan, marrazoren gorputzen adiez ikusten duzu hor erdiko marra txuri hori, hor ikusten da bizkarra ezurra, ezta? Barrazkiloen oskola. Dinosaurioak eta monifeak desagertu zirenean. Bana aurrera. Teoria nagusia onartu dela, esaten du, eta ondoren aroz endozoikoa dago. Eta hari, ditzen diogu ugaztu garaian, bai? Ugaztu nola